erabaki zenuen lanbide heziketa euskaraz egitea? Txikitatik egin dudarako euskaraz eta ikasi dudarako euskaraz, eta orduan esperientzia izanik oso harrera erraza izan nuen. Nola ezagutu zenuen lanbide heziketa euskaraz egiteko aukera? Institutuarekin etorri ginen ate irekitara eta esan ziguten euskaraz egiteko aukera geneukala. Heziketa zentroaren sarean ikusi nuen euskaraz egiteko aukera zegoela. Nolabaiteko zalantzak izan zenituen erabaki hau hartzerakoan? Ez, niretzat euskaraz ikastea asko errazagoa da beti egin dudalako. Bez, niri euskara beti gustatu izan zait, beti merreztasunarekin ikasi dut euskaraz. Aukera ona izan dela deritzozu? Bai, nire ustez bai. Gainera klasean pertsona gutxi gaude eta ikaskideekin eta irakasleekin konfiantza handia hartu dugu. Nik uste dut baietz, azken finean euskara ez badut ikasten, nire bizitza normalean ez dute erabiltzen, beraz euskara mantentzeko modu on bat dela uste dut. Bai, esan dudarako talde txikia izanez oso erosoa da zalantzak izatekotan edo azterketak prestatzekotan, eta harremanak estuagoak dira. Etorkizunari begira, uste duzu euskaraz ikasteak ate gehiago irekiko dizkizula? Ustez, zenbat eta hezkuntza gehiago jakin eta ikasi, izan da hobeago. Oposaketei begira, euskara jakitea oso komenigarria da. Bai, nik uste dut baietz. Euskaraz bada beste hizkuntz bat gehiago, orduan aukera gehiago ematen dizu lan arloan. Jada ikusgai dago nolabait oposizioak egiterako orduan euskarak aukera gehiago ematen dizuela. Ahal izatekotan, zure inguruko jendeari gomendatuko zinioke lanbide heziketa euskaraz egitea? Bai, euskara menperatzen badute, aukera egon izan alda. Ahal badute bai. Oso erosoa da eta zu euskara maila dezentea baduzu, azkenean garatu alduzu eta igo alduzu maila hori. Zure bizitza osoan euskara egin baduzu, ez galdu hori. Euskara gure hizkuntza denez, euskara pixka bat nolabait sustatzeko edo bultzatzeko ez.